Ja ez da errefortzuko medikurik behar, neska. Ze putada! Gaur esan di badoala. Bueno, baina konfinamendua amaitzear dago. Kontua da, bakaur gauean guardia tokatu zaigula bioi, eta bukatzean, 3. pisuko komunera joateko esan didala, despeditzera, neska. Ai, ama! Da komunian gainera, supadak izu zelako morrua ematen dauen horrek. Pasioa, berpiztuko dotzu. Ez du merezi. Joder, neskak, fetzarete batere laguntzen ari. Hasieran baino nasiago nagorain. Joder, nere, tia, que lianta, Eta ja, Susana burua batu duena. Uste badak edala zer egingo dudan, neskak. Ai, zase inbioso? Hitz egingo dugu? Aio. Ez da joango. Badakizu ez da? Jakina jungo dala. Joder, eta Aider? Basartzear egongo da, ez? Segogo. Ez dut olorik egin maja. Zertan egongo zen pentsatzen. Badator. Ai, ama, que nervios. Entzuta jazue? Bai. Neskak? Bai. Neskak, kaixo, kaixo, zer moduz. Hola. Eta? Zer? Joder, Aider, perfectamente dakizu zer. Aurpegi horrek dena dio. Egin zenuen. Ez, argi dago posik dagoela egokien egin duelako. Eta kontzientzia garbi daukalako. Beitu begiak zan egiten dioten dirdir. Gau ero bat izan da fijo. Ez, Maria, bestela orain larrituta egongo zen gorkari esan edo ez esan. Keba, berak badaki gau batengatik ez dela ezer gertatzen. Ez dela inor enteratuko. Ez dagoelako zertaz enteratu. Jo, kutsaua, lerrein da daue, Zeider, jotake ez gau guztia. Ai, que inbidia, tia. Maria, nola ez da leher eginda egongo gau osoa lanean pasabadu? Ai, ilusa. Ez, ilusa ez. Aurpegi hori ezagutzen dut. Gauzak ondo egiten dituenean jartzen du beti. Nere Mari Perfecta bakarra dago munduan. Eta zuzara onartza zu. Eta Aider, ez badigu zuzar kontatu bihar, nik gauza asko dauzkatetxean egiteko, bale? Bai, nik ere bai. Ados, neskak, kontatuko izuet. Toma, zerbait dago kontatzeko. 1-0 nere. Bueno, eta, zer moduz despedidatxua? Detaile guztiak meditut, Ba... etzen egon. Ikusten! Banekien Eiderrek egokien egingo zuela. Zer? Zergatik? Eider, no me jodas. Bueno, ba, kontua da, etzela gertu. Plantoia eman zizun? Baina ze uste du mukizu horrek? Etzen guardian agertu. Positibo eman duelako eta orain kuarentenan egon behar duelako etxean sartuta. Isolatuta. Akabo? Gisa joa. Beraz ez da ezer pasa. Ja, baina... Zer. Zuk ze asmo zenuen? Komunera igoa da ez? Egia. Zein behar zenuen? Ba... nik egin behar nuenan eskak, zuek ez duzu sekula jakingo. Aio! Eider! Eider, joder! Justu hartu diogu horrela usteari, me cauen... Ja te nego. Jode! Maria, ez eman buelta gehiago. Etzen joango. Jakina jungo sala. Kaixo nere, zer moduz? Hola, pitxin. Ba ondo, momentu txonen zain. Aitor Malen eta Iraiorekin irten da, beraz, relax. Badaki zer razari zaren. Aixu, eta Maria? Ba, ez dakit? Tinderreko bere listako batekin zegoen geldituta gaur, ez? Bai, egia. Begira, hemen dator. Neskak! Hola! Kaixo! Zer moduz junda? Maria kontatu dena. Aio! Eta hori? A ber, bakizuek gaur zerrendako lehenengoarekin gelitxu naizela, ez da? Bai, fuerte hasi zara deseskaladan. Bueno, ba ez pentsa. Ze, etxera etorri da, eta nik nire gala honenak jantzita, ireki diotatea. Eta tipoa, maskarilla betaurreko patuko eskularru tabuzo batekin agertu da. Baina zer da, txortanik ja operatzea. Ba ez dakit. Baina 5 minutu eukinau komunian. Eskuak
garbitzen. Hori bai enuela uste. Eta neskak gero hartotxo bat hartu dugu, eta ez dakizue ze komplikaua izan den. Noiz dira komplikatu ardoa edatea. Saiatu zara maskarillak unoraten. Eta zertarako zenuten maskarilla etxe barruan? Berak eskatu dit jartzeko. Eta gero horritxo bat eman dit, segurtasun neurri guztien azalpenarekin. Ai, ama, ze sexy, Marian. Eta ze jartzen zuen horritzoan? Bez, betikoa, eskuak garbitzeko, maskarilla jantzita une oro, preservatibua, eta zein postura gomendatze dituzten adituek. Sexologoek? Ez, Eider. Zu bezalako sanitarioek. Segurtasun protokoloa, distentziamendua. Vamos, etxera bidali duzula berehala. Jotia ba ez. Eske rollito hori gustatzen hasi zait. Se imaginatu dut medikuetara ari ginala jolasten eta me he venido arriba. Maria, tia, zuetzone burutik sano, jode. Bueno, ez dakit, beste batzuk arazoak ikuste dituzten tokixan nik, aukerak ikuste ditut, ez? Ja, eta medikuntzako apunteak errepasatu dituzue. Eta gero? Vale, bueno, orduan. Asuntoa, rollito erotiko bat hartzen hasi da, eta temperaturak gora indau. Eta bada espada, sukar hartu dit. Etxetik ekarri duen termometro laser batekin. Osea, flipo! Garraitu, Maria, garraitu. Bai. Bueno, temperatura egokia estanez, baina bilusten hasi gara. Tipi, poliki, Eta batean, lozio moduko bat atara dau ekarri duen maletatxo batetik. Maletatxoa? Bai, Dios? Eta lozioaren usaia, familia daiten zitzaidan. Eta nior, Ostras, gomendatu zenia lubrikantea? beko supermerkatuko desinfektantea. No me jodas, Maria! Neskak, eta eskatu diot gorputz osotoki zurtzeko, venga, aloroko. Maria! Eta horra zigara, gorputzetik desinfektantea izurtzen gora, eta bera, maskarilla kentzen. Supererotiko, Maria, supererotiko. Tipoa hartu dut, ohera bota dut, eta pumba! Sukarra hartu diot. Ja, hor bukatu da dena. Zergatik? Etxetik bota dut, eta dutxara joan naiz, zuzenian. Baina zergatik? Neskak 3 dezima zeuzkan, eta ni oin ezin naiz arriskatu. Joder? Maria, tia, oso gaizki zaurez. Fatal. Kaixo, neskak. Kaixo! Hola! Ze moduz? Ondo? Beti ez dela? Eider, ze panorama dago ospitalean? Ba, bueno, lehen baino beto bai, Ja, claro. Ze, zu erdatuz fidatzen ez den horietako bat zara orain? Eiderrek badakien naizela datu ezari, Maria. Errefortzuko tipoa. Claro! Neskak ba ez duzu sinistuko. 3. solairuko gela batera eraman dute. Ostras, kasualidadea? Ez kasualidadia ez, seinale bat. Maria, ez hasi favorez. Ta, bizitan joan zara? Ez gaur atope bili naiz, baina bihar pasako naiz. Ea zer bauz dagoen ikustera. Baina ez da larria izango, ez? Ez, 3. solairuan badago, ez dago horren larri. Ta zeruango diozu? Joder, no me jodas. Zerbait eraman behar diot? Hombre, ospitalera norbait bizitatzera soa zenian, zeo zer eramaten diozu beti, ez? Claro, loreak edo... bueno, ez. Gero agian puskatu egingo dituela. Joder, neskak ze presioa, ez? A ber, zerbait pretxonalegia ematen badio, ba emango du, ez dakit zer. Baina, klaro, hotzegia bada ere, ez dakit igual zerbait praktikoa? Kafetegiko tortilla pintxo bat, igual? Kafetegiko tortilla pintxoa zena oso mutikoa, Eider. Eramaten diosuna ondo pentsatu behar duzu. Eta tipoa adin komplikatuan dago, Komplikatua? Joder, 25 urtetik berakoi urte betetzean zeoparitzen zaie beti. Dirua, beste les dago inoz asmatzenik. Ba hori egia da. Hombre, ja, baina kasu honetan dirua oparitzea, ez dakit. Nik ez dut ikusten, Torillo gurin. Ai, ama, por favor, ez ni de coña. A ber, neskak, zuen jarri tipoaren lekuan. Osea, super aspertuta egon behar da. Zer da, orain gehien behar duen. Hombre, badenok behar duguna. Eider? Ez, entretenimendua behar du. Eraman, pues ez dakit, kuaderno bat? Claro, eta margoak, hortzadarra margotzeko. Nere, ez ditxuela 3 urte.
Jode, erosi ditudan azken opari guztiak okelakoak izan dira. Mozorroak, ipuinak, margoak, Neskak, begira, paso. Enez bere gelara joango, eta listo. Gainera ez duten beste ezagutzen. Eta positibo eman zuretik ez dugu berriro hitz egin, beraz, fin de la historia. Jode, Eider, tia, que mal rollera. Kaka! zer? Zer? Ba, bera da. Jo, bihar bisitan etorri nahi. Kaka. Oin zerbait eman beharko diret. Bai. Que guai. Etxekoak garaku. Eta Eider? Eta Eider? Hain espergarria naiz? Ez txotxola. Baina kontatzeko zerbait interesgarria duenean, beranduago sartzen da beti. Ostras, egia da? Interesgarriaren egitea gustatzen zaio. Total. Fijo, itxoiten da hola, berandu sartzeko, naita. Baitu, ordate. Neskak, kaixo! Kaixo. Oraintza iritsi naiz neskak bakarrik etxian. Ja. Bueno, zuek zer duzu hain? Eider, venga, ari da. Zer? Ze moduz bizita. Ah, joder! Ba... Zer. Tortilla eruan diozu, tio, banekien. Joder, hormigoia jatea tortilla hori jatea baino horrezagoa da. Ni tanto. Ez... Tablet bat oparitu diot. Zer? A ber, bera penetan zegoen merkeena zen, Osea, niri sekula ez ditazu 20 eurotik gorako oparirik egin, Eider? Ta niri bez, ze mukizu hori gu baino gehiago maite duzuala? A ber, neskak badu esplikazioa, bai? Oso gogorra da bizitzen ari den egoera. Bakarri dago. Ezin familia eta lagunak ikusi, ezerrez. Ai... Bueno, ta tabletara eman diot, behintzat ingurukoak hurbilago sentitzeko. Hala, ze polita, Eider. Eider, tia, eski kristona zara, dios, que... Bueno, eta berak, zesan dotzu? Ba, flipatu indu, no te jode. Hombre, normala. Ta gauza da, justu, bisitan joan naizen momentuan, esan diotela alik eta gutxien mugitzeko tipuari. Ai, eta zin izan zaitu besarkatu eskerrak emoteko. Ez, eta bideodei bat egin nahi izan du aparatua probatzeko. Guai. Super guai! Zein zen ere papera hor? Bat tableta eustea tipoak ezin zuelako. Eta bere familia ezagutu behar izan dozu? Ez. Dei ez dio familiari egin. Kuadrillakoei. Boa, kriston eskandalua montatu dute fijo, ez? Ke ba! Beren eskalagunari deitu dio, jodete! Broma bat izango da. Eta ni hor, desujetabelas ez, baina desujetablets, bai. Osea, benetan, neskak pringa dago ezin naizela izan. Baina seka broia. Claro, eta hori ikusita pikatu egin naiz. Eta nire duintasuna erreskatatzeko, esan diot, tableta ospitalekoa dela eta itzule egin behar nuela. Beraz, badut amaren urtebetetzerako oparia. Oso ondo eginda, atomatosako. En fin, neskak, benetan, urrengorako badakit. Osea, kafetegiko tortilla pintxo kutrea nahikoa. Bai. Afuera. Ai, Eider, dios, kitz. Etxekoak garaku.